Apa, ni Olatz naiz. Eta ni Ainhoa Azpitarte. Eta galdera batzuk erantzungo ditugu. Aurrera! Makarra. Makarra batzuten eta txintzue, bai, beste batzuten, naste bat. Barnerakoia. Barnerakoia. Ni bai. Marrastea eta nire logelan bakarrik egotea. Futbola. Futbola, familia, lagunak eta musika. Bai. Porterian pasatzen dut egun osoa. Lasai. Oso ondo. Nik futbola erabiltzen dut deskonetetako eta da nire eskape bidie eta oso pozik. Aurten gainera talde barri bat dekau eta ez dakit itxaroten aber zelan doien denboraldize. Egia esan aurten hobeto moldatzen naiz eurekin eta kuadrillako bat. Nik esango nuke kuadrillako paiasiena zela. Beti barreka gabiz, geure artien, eta ez dakit Olatzekin konparaute gure arteko kontuen beste kontua da, eta nire kuadrille maite dut hemendik infinitora. Nazkagarri, hurrengora mesedez. Amodioa, ez dakit. Enaz oso ñoña, ñoñeria guztize gorrotot ez. Baina ez dakit, amodio pixka bizitzan bida ez. Ez da nazkagarri ze, berak esaten dabe moduen, baina bueno, ez da heldu bier ñoñeria puntu handi batera. Eske beti eramaten dut bardina jantzita, prakak, eta aldatzen dudan bakarra kamiseta da. Eta kamisetak ACDC, Metallica eta beste hainbatenak dira. Ez dauka besterik. Neri bai Olatzekin alderatuten nahiko bardine die. Nire koloreik nagusizena baltza da eta nahiko basika juten aztetik. Egize da aldatze hotela, arropie, nire egunerokuen, baina bai, nahiko igual. Ja. Vale, venga. Eskerrik asko. Beste aldien egoteagatik eta, mozu bat anoi eta ikusi arte. Eta eskerrik asko bizon partez bai, venga. Agur!